Garaziko herria benedikan dadila, Garaziko herria benedikan dadila, Euskarari eman dio behar zuen tornuia, Euskarari eman dio behar zuen tornuia. Arratsaldeon eta ongi etorriak. Eskerrik asko denoi etortzeagatik. Gaurkoan Euskararen egun hontan, Euskararekin lotura zuzena duen kantari mugikorrentzako aplikazioaren aurkezpena egingo dugu. Aplikazio horretan Euskara abestian hitzak eta musika daude. Ez dugu ahaztu behar euskal kantak gure ondare direla, eta hauek ez galtzeko esfortzua egin behar dugula. Horregatik, eskerrik asko prentsa kantarikoei eta aplikazio hau posible egin duten guztiei. Sorteak onena opa dizuet. Buenas tardes, parkatu por mi entrenación. Muchas gracias por venir, muchas gracias a Cantari y a los autores de la aplicación, a los que les agradecemos además que hayan elegido Plencia para presentarnos este sistema, esta aplicación que nos recupera canciones antiguas y que es una parte importante de la vida de este pueblo. Os deseamos mucho éxito con la aplicación y que se difunda por todos los municipios, no solamente de los del entorno, sino de toda Euskadi. Y yo no tengo nada más que deciros, gracias nuevamente, y ahora Joaquín de Pedro os va a dirigir unas palabras y os va a presentar a los autores de esta aplicación. Gracias. Qué ricasco. Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko zure hitzegatik eta egin duzun ahaleginagatik. Bueno, ni neu Jokin de Pedro beste aurkezpen lana baino titulu egingo, Hemen Plencia kantaguneko, egun bat naiz eta oso harro nago, zeren oso politak edarru ditugu, hemengo jende persona batzuk egin duten lanari esker, eskertzekoa da, ekimen hau hasi zutenak eta inguruan uste dute asko osatu dugula asko. Bueno, gaur bildu gaituen okazioa edo bi dira izan, alde batetik Euskararen egunaren bueltan gabiltza eta beste alde batetik ekimen konkretu batzuk dago, danak aplikazio horren inguruak. Euskararen eguna dela eta dakizuenez egun hori esarri zen Xabierko Franciscoaren azken hitzak hiltamuan zegoela euskarazkoak izan omen ziren eta bere bizitzako lehenengo hitzak eta azkenekoak euskarazkoak izan da, horregatik hartu omen zen egun hori gure hizkuntzaren egun bezala, ezta? Arrezkero dakizuen eta gauzak asko aldatu dira eta euskararen historia ez da izan oso baikorra, nik esango nukeneko mal apartatua, Ez dut uste gaur egun Xabierko Franciscoren jaia Nafarrokoa da, dakizunez justu gaur ospatzen da, honekin batera, eta ez dut uste Xabierko Franciscoaren euskalduntasuna aldarrikatuko dutenik Nafarroko gobernuan gaur egun, ez da. Orduan, gure euskararen historia gure bezalakoanik esango nuke nahiko triste zen dela, eta hobedo hori alde batera ustea eta etorkizunera begiratzea. Gero dakizunez gaur prentsan hainbait aipamen egin dira, zelaneko izan diren euskararen azkenek urteak, eta pixka bat datu hobea baditugu. Azken 50 urteotan 300.000 euskaldun irabazi omen ditugu, 300.000 persona euskaldundu egin dira, Baina bestalde batetik da erabilera hor omen dago, ez gora eta ez bera, bere horretan. Lorpen handiak egin dira zenbakitan eta erabilera da
errenka dagoena edo konpondu beharren dagoen. Eta hori zen marko litzateke gaurko gogoeta, ez? Kanta batek dioen bezala, maite nazazu gutxiago eta erabil nazazu gehiago, ez? Bueno, horretan utziko dugu gogoeta txiki hau. Bueno, voy a hacer un breve resumen en castellano y os voy a pedir a los que no sabéis euskera que tengáis especialmente paciencia hoy porque va a predominar el euskera en esta mesa, porque bueno, creo que es un día que tenemos que subrayar y agradecer un poco el uso de nuestra lengua, que es precisamente lo que está peor en nuestros días, ¿no? Es decir, 300.000 euskaldunes se han ganado en los últimos 30 años, pero nunca ha habido tanto euskaldun en la historia, pero proporcionalmente nunca se ha usado poco, vamos a decir, en cuanto al uso en la calle. No vamos a entrar en los factores, pero, bueno, uste dut denok egin behar dugula gure ahalegintxoa, eta horretan utziko dugu. Bueno, beste barik, lagurik esango dizuet zer batuko baitu, bueno, dakizunez, aurten, uztailaren 2an, Plentzia kantaguneak egin zuen bere kantu liburuaren aurkezpena. Bertan biltzen ziren, 6 hilabeteko lanaren ostean, 254 kanta, eta liburuzka, paperezko liburuaren helburua zen eskuliburu bat, kantatzeko manual bat, eskuliburu bat, kausa praktiko bat, hori izan zen bere helburua. Bueno, arrakasta handia izan zuen eta 1000 aleak eskoletatik kendu zizkiguten, pare bat hilabetean, esango nuke. Eta orduan egin zen edizio horretarako Kaixaren laguntza izan genuen, eta baita Plentziako udaleko kultur departamentoaren laguntza. Eta horri esker merke saldu zen, kostu prezioaren azpitik, eta gainera diru bat gelditu zen, jangai, elikagaien bankuari hemen zitzaiona. Orduan, sortu zen hori salduta gero, pensatu zen gure kantutegia zerbait biziagoa eta aktiboago esan behar zela, eta hasi zitekeela, baina beste itxura, beste mekanismo batzuekin. Orduan, web horri bat zabaldu zen, bertara aportazioak ekarpena bidaltzeko, eta bertan zuzenketak egiteko, zabaltzeko, eta pizka paperaren mundua momentuz alboratuz. Orduan, hor jarri ginen kontaktuan Galder Segurorarekin, eta hor sortu zen ekimen bat, APP Kantari, gaurko protagonista esango genuken, eta, nien ez hartuko horren alderdi teknikoan, Galderrek azalduko du, eta kontua da, horixe telefonora ekartzeko aplikazio baten azpian, ikusiko duzuen bezala, abantaila askorekin eta bitarteko asko eskaintzen dituen aplikazioa. Nik dakidena da, ikaragarrizko lana dagoela horren atzetik, nik ez dut egin, baina badakit kantu uneko batzuk ez Galderrek bakarrik, lan handia egin dutela eta benetan eskertzekoa da. Bueno, orduan, Galder eta Jaio ere ipatu behar da, noski, dira, segurazko, benetan ikaragarrizko ahalegina egin dutenak, eta gero AP horretan sartu dira baita kanta berri batzuk, Xabi López de Agreñoren Anaitasuna, Tarzetri Koneskak, eta Inunen, hemen gure kantariaren beste kanta bat ere, beti gure izateko. Bueno, orduan, gero ikusko duzuen bezala, hor karaoke laguntza ere badakarte kantuek, eta horren inguruan hori dela eta pentsatu genuen Gabi ere gonbidatzea eta nolabait komentzea karaoke inguruan egin duen ikaragarrigatik. Nik uste nuen sartura esenean, 7-8 karaoke egin da zegoela, baina esan dit 1000 eta 200 edo 1300 karaoke dabilela, ez? Eta bizita direla da, ez dizut esango, baina postura egingo bazenute galdu ingo zenuteke, zenbat bizita dituen egunen. Bueno, orduan, etapa berri baten hasiera dago, ezta?
eta udalaren euskera sailaren laguntzarekin gaur estrenatuko dugu, Galderrek aurkeztuko digun erraminta hau, estrenatu eta gure telefonoan sartu ere bai, sartu eta badaukazu dagoeneko. Beraz, gure gonbidatuak izango dira lehenengo Galder, gero etorriko da Gabi, karaokei buruz berba egitera, bere lanan inguruan aurkezpentsuak egitera, eta gero, nire eskerretara dagoen Mikel Inuziaga, Inunek eskeniko digu, egingo digu bere lan berriaren aurkezpena, berreginez, ezta? Eta, beste barik lehenengo protagonistarekin uzken zaituzte. Galder? Arratsaldeon edo gabon, erik eta bain eskerrak ematea Plentsako udalari eta Plentsa kantaguneri posibilitate hau emateko, ezta? Eta, saiatuko naiz, barkatu, baina egingo dut guztia euskaraz, ze bestela astu ematen denborarik. 20 minutu izango dira, bale? Inolako galderarik badaukazue edo berdin bi orderaz euskaraz esan eta listo, bale? Lehenik eta behin, hasiko gara, nola edo nondik jaio zen apau, ezta? Orain urte batzuk nik normalean ez nuen kanta egiten kaleetan eta bat, baina nire Zorrotzako lagunek gonbidatuta eta Txinbotarra konpartsako lagunek gonbidatuta Bilbo kantari ekimena ezagutu nuen, ezta? Adibidez, hau da Bilbo kantari bat, Plentsako asko ere hurbiltzen zarete normalean, jaio ere hor egoten da eta nola ez jon, eta beste batzuk ere. Eta, ezagutu nuen, lehenengo aste nagusian izan zen, hor ikusten duzu Lander Txinbotarrakeko eta kuadrillako nire laguna, hemen ni neo, aurtengoa da, eta beste jende asko kantatzen, eta gainera eguna oso berezia izan zen, ze Marijaia eraman nuen. Marijaia ez da normalean bakarrik joaten, baizik eta pertsona bat dago horren barruan, ez kontatu, baina egia da. Eta horrela horbildu nintzen pizkat, ezta? Lehenengoa izan zen, normalean izaten zen hau aste nagusian zehar, eta gero Bilbo kantari asmatu zuenek, pentsatu zuten, hortik jarraituta hilabetean behin egitea, ezta? Orduan ja ebili ginen denok hilabetero kantatzen. Eta, zer behar genuen horretarako? Nola jaio zen hau? Liburu bat behar genuen, ezta? Zuek hemen Plentzian osatu duzue oso liburu maju bat, baina, Bilbon bazegoen beste liburu, 3 liburu diferente egon dira, bat izan zen, hau gorri duna da azkena, baina bazegoen Txapela izenekoa, eta eramateko nahiko zaila zen eta erabiltzeko nik pare bat egunean erabili nuen, eta azkenean berarekin akabatu nuen, ezta? Eta orduan, baiaten nintzen kuadrillarekin, kantatzen genuen, primeran pasatzen genuen, baina behin amaituta, zer egiten genuen liburu horrekin? Normalean galdu, edo nire lagun Landerrek oso tipo praktikoa denez egiten zuena da, lehenengo agertzen zena hortik ematen zion, eta listo. Orduan pentsatu nuen, baina nola, honek behar du soluzio bat, ezta? Nik normalean eramaten dudana da giltzak, ezta? Eta uste dut gehienek horrela, mi ama lleva más cosas en el bolso y creo que muchos de los que estáis aquí, pero la gente así más joven llevamos normalmente la cartera con el dinero, las llaves y el móvil. Eta nola sartu nezakeen nik liburu hau hemen barruan, mugikorran, ezta? Eta orduan pentsatu nuen, interesgarria litzatekela izatea, liburu hau eta beste batzuk hemen mugikorren, ezta? Martxan jarri gaitezen.
Orduan ja behin genekien app bat behar genuela, baina nolakoa izan behar zen hori. Barraza eta erabilgarria, letra guztiak edukitzea, doinua zeukana bideo edo musika eta unibertsala, hau da, ahalik eta plataforma gehienetan exekutatzea. Eta, bueno, garatzeko erraza izatea, ze azkenean ni ez naiz honetaz bizi, normala denez, eta orduan behar nuen denbora askorik eta behar nuen erraza izatea. Aparen helburuak zeintzuk izan behar ziren. Ahalik eta jende gehien erabiltzea, globala, debalde, doako, gratis, for free, eta kantari bakar bati lotua ez egotea. Normalean, kantarietan parte hartzen zuen nire lagun batek beti esaten zuen 10 baskos, 12 tribus. Eta horrela gelditu zitzaidan niri. Orduan, kantari asko eraman behar nituen hemen eta aplikazio batean, ezta? Eta, bueno, azkenean, esfortzu hauek nork egin ditu edo, nik izan naiz bakarrik apa egin duena, ez. Apa honek egin du eundaka abeslek eta sortzailek, ze azkenean ni ez naiz kompositorea, ez naiz batere artista inun bezala, eta Benito Lertxundi eta barrek, beraiek egin dituzte letrak eta egin dituzte musika, ezta? Gero, liburu bakoitzak, Plentxa Kantagunek edo Bilbo Kantarik edo sortzen dute, eta bideokareak gero hemen egongo den Gabide Lamazak eginak dira gehienak. Eta ere beste batzuen laguntza izan dut. Adibidez, Plentxa Kantaria egiteko, Plentxa Kantagunean liburua, noski beraiekin dutela, eta Gonaiz Jaio, Jon, Jesus, eta enbaiztekin lan egiten, ezta? Eta gero, iPhone-era igotzeko, baten laguntza behar nuen, ze azkenean ez baduzu iPhone eta iMac horietako bat, ezin dituzu aplikazioak igo. Orduan Iñaki Porresek ere lagundu nau iOS-eko aplikazioa igotzen. Eta, bueno, pasadan urtean aplikazioen inguruan itxalditxo bat eman nuen, eta hor bai idei batzuk botan ituela dira datorren urteetan hau betetzen dudan edo lortzen dira, ezta? Hori izan zen 2003ko urrian. Eta hor erronka batzuk nituen eta gehien batzuk bete egin dira, beste batzuk ez, baina datorren urtean espero du gonbidapena zuek ere luzatzea eta etxegengo dugu 2015erako zer lortzen dugun, ezta? Orduan hori, abenduak 2013an Gabon kantak sartu genituen, urte honetan urtarrilean iPhone-erako app bat atera genuen, apirilan EH Bilbo Kantariko liburuzka sartu genuen ere, egun osoa egon joatea ere liburuarekin, nahiko txarra da, ezta? Trapagaran kantu zen liburuara sartu genuen, 2014an Jaioneri esker logoa egin genuen, logo propioa, eta azaroaken lortu dugu Plentxa Kantaguneen liburu oso polita sartzea, ezta? Datorren urterako nik uste pausu batzuk eman behar direla, adibidez diseinu berria lortzea, pizkatu behi izateko eta adibidez gogokoak gorde, abesti hauek gogoko ditut eta nolabait nire gogokoen zerrenda lortzea, ezta? Eta estatistiken inguruak, hauek ez dira izango Gabirenak baino distiratsuagoa, baina botako ditugu. Egun, orain egun batzuena da, baina lortu ditugu ia 5.000 pertsonek instalatzea mugikorrean, Androiden 5.000 pertsonek badaukate kantari instalatuta edo izan dute inoiz. Zenbat pertsonek egun daramate beren poltsikoan aplikazioa hau instalatuta? 2008 ia 3.000. Eta nik uste interesgarria dela ikusteko jendeak non erabiltzen dituen horrelakoak. Nik uste garrantzitsua dela azkenean hau unibertsala egin dugu, berdin helburua da Sagardote batera batzuk lagunekin kantatzea, baina inor Rusian bizi bada edo berdin dit Erresuma Batuan edo Mexikon eta euskara ezagutu nahi badu edo kantatu nahi badu lagunekin eta bat, garrantzitsua da ere posibilitatea izatea eta mugikorrean instalatzeko posibilitatea izatea, ezta? Hemen daukagu Ineko 88a Espainian instalatu dutela,
Frantzian, hemen sartuko litzateke iparraldea ere, uneko 3 iaia eta gero denetarik dago. Rusia, Estados Unidos, Reino Unido, México, Azerbaiyán, Brasil eta Argentina, Arabia Saudí, batzuk nahiko kuriosoak dira, ezta? Eta, zer, azken bertsio honetan, orain egun hauetan atera dena, ze berri ditugu? Esan bezala Jaiori esker logo berria, datu base sistema berria, asko sarinagoa, izan daiteke niri azkenan aplikazioa gauza bera da, baina atzetik dagoen motorra edo engranajea guztiz diferentea da, eta orduan datu base honekin badaukagu posibilitatea liburuak sartzeko asko errazago eta bar, ezta? Eta nola ez kantari.org webgunea martxan jarri dugu, espero dugu aste honetetik aurrera kantari.eus bilakatzea, erosi dugu domeinua, eta nola ez Plentxaren liburu berria sartu dugu. Hau da Androideko pantailazo bat, ezta, azken bertsioarena. Tamen ikusten da, nola, hemen klik eginez, aukeratu ditzakezu liburu desberdinak, hemen Bilbo Zorrotza kantarikoa agertzen da, baina Plentxakoa ere badago, eta bar. Eta hemen agertzen dena zer da. Datu base aldaketa honekin lortu duguna da, zuek, zuen mugikorra martxan jartzen duzunean eta app kantari irekitzen baduzue, automatikoki, egoten bada inolako abesti berri bat, gehituko zaizu hemen mugikorrean automatikoki. Eta hori abantaila ona da, imaginatu, larun bate honetan, Plentxak antolatzen duela kantari bat. Orduan, beraiek esaten dira, eta galder, hau izango da, abestuko ditugun zerrenden, abestien zerrenda. Nik igoko nuke kantari.orgen eta automatikoki zuek joaten zarenean kantarietara, ahaztu liburua etxean esan bezala, eta orduan irekitzen duzu eta automatikoki deskargatuko zaizue egun horretako liburu, adibidez, edo liburu berri bat, edo inolako aldaketa egin behar da, egun batetik bestera egin daiteke erraz, ezta? Plentxa kantariren liburuzka berria, azkenean suertatu zaiz niri honen inguruan hitz egitea, baina Jonek, Jokin eta Barrek badakite nik baino honen inguruan informazio gehiago daukate. Orduan, azkenean lan itzela egin dute, azkenean nik euskarria jartzen dut, baina edukiak ez baleude, letrak ez baleude, bideoak ez baleude, ezin eskoa litzateke. Jokin eta bestek egindako lana izan da 1000 jarri dut, baina gian gehiago dira ez da Jokin. Zenbat abestitik egin duzue aukera? Honetak izegaz, baina 1000 abesti hartu zituzten, eta pizka ekidituz 10 Vascos 12 Tribus historia hori, egin zutena da Euskal Herri mailan abestien diren 257 abesti, sartzea hor, aman komunean abestien direnak leku batean eta bestean, eta horretaz aparte, sartu ditu guztiak, eta oso garrantzitsua dena ere egin dute. Abestia kantatzeko laguntzak. Azkenean, nik adibidez, joaten naizean nire Zorrotzako lagunekin, Goitzek eta beste batzuk komentatzen didate, 30 urte dituzte, eta baten batzuk ez dakizkite txoria bestia eta bestelakoak, izan daiteke pizka eta raro, baina horrela da, egun Euskal Herrian leku batzutan badago jende ez duela horrelako abestiak ezagutzen. Orduan, oso garrantzitsua egin duzuen lana da, letra da agertzen da, baina hor beltzez idazten diren zenbait parte, hori esan nahi du luzatu edo azentua jartzen dena, ezta? Gero, azpimarraz idatzitako zatiak kantatzen elkartu behar dira da. Frantsesez jaiok dakien moduan, la liaison. Ez da egita dorloko zer. Eta gero, parentesis artean agertzen dena, adibidez, lehen, esaten bada, H hori, parentesis artean esaten da ez dela oskatzen, ez da? Eta horrek laguntzen du. Eta gero izartxoa agertzen bada da, abesti hori laburtuta dagoela, ze, nik sopoetzen dut horrela egin duzu eze, baude abesti batzuk oso luzeriak direla, ez da, kalean abesteko eta. Adibidez hemen daukagu, ez da, Badinako Karmentxu, altaboza jarri dezaket, entzuten da, jarretuko gara, bale?
Jarriko dugu adibide txiki bat, bale? Entzuten da? Horren. Bueno, hori da, behitu. Ideia hona. Talia son hori dena lotuta. Gabilen karaokea nola ez? Bueno, hori da ikusteko pizka, ze justu abesti horretan nabarmentzen dira laguntza guztiak, eta nik uste garrantzitsua dela balorean jartzen azkenean egindako lan, ezta? Eta orduan, guazen instalatzera nahi baduzu, ekarri dituzuen mugikorrak? Mugikorrak. Jarraitzen dugu, ala ez? Bai. Orduan, bilatzen dugu kantari. Eta hemen, hau da. Kantari, agertzen zaigunean logo honekin, edade desberdineko 3 pertsonako kantatzen elkarrekin. Orduan, hau da, agertzen zaizuela eta egin bat duzuen klik instalar. Nik instalatuta daukagunez, abrir agertzen zaitu. Berritu. Bai, instalatu badazkada ez, instalatu. Bueno, hemen egin klik instala, bueno, zuek esaten duzunean, Jon? Fin? Bueno, estela da, instalatu duzakazu ere aurrekoa eta gero ja, garrina aurreratzen dutenean, listo. Bueno, egiten? Bai, instalatu, baina sarra da. Vale, orduan, jarraitzen dugu laguno? Bai. Martxan gaude? Amar egun itxaloten gabiltza, 10 días esperando a que nos suban la nueva, en Apple. Bueno, ben instalatuta. Ja agertuko zaizue, emango ditugu. Hemen. Eta hor bilatu kantari. Orduan, garrantzitsua. Hemen agertzen zaizue, historia klik egiten baduzue, hor agertuko zaizue liburuzka asko. Hoien artean noberena Plentzia Kantagune, bale? Klik egiten duzue hor, eta horrela, euro bat ematen diete Plentzia Kantagunekoei. Klik egiten duzu hemen, eta agertuko zaizkizue liburuzka osoa. Egiten duzue nahi duzuen kantan bilatu dezakezu izenaz, klik egiten duzue abestiren batean eta agertzen zaizue letra, eta gero karaoke bat. Eta instalatzen baduzue nire
partetik guztia, ja presaudete. Bestela goitzaldia jasutzeko eta kantatzeko elkarrekin. Garaziko herria, Benedika garria, Garaziko herria, Benedika garria, Euskarari eman dio, Beranduren tornuia, Euskarari eman dio, Beranduren tornuia, Euskara, Euskara, jalia plazara, Euskara, Euskara, jalia plazara. Ertzen uste zuten, ezin eskriba zaiteen. Ertzen uste zuten, ezin eskriba zaiteen. Orain dute borobatu, engainatu zirela. Orain dute borobatu, engainatu zirela. Euskara, Euskara, jalia plazara. Euskara, Euskara, jalia plazara. Ertzeago izan dira, bere goien gradora. Ertzeago izan dira, bere goien gradora. Orain urrari ganera, bertze horren gainera. Orain urrari ganera, bertze horren gainera. Euskara, Euskara, jalia plazara. Euskara, Euskara, jalia plazara. Orainaino egon baiz, inprimitu gaberi. Orainaino egon baiz, inprimitu gaberi. Biegoitik ebiren, mundu guztietari. Biegoitik ebiren, mundu guztietari. Euskara, Euskara, jalia kanpora. Euskara, Euskara, jalia plazara. Euskara, Euskara, jalia dantzara. Euskara, Euskara, orain nire zaldako moduan, Gabik azalduko digu, karaoke inguruan egin duen lan guztia. Dano dakigu, batez ere irakaskuntan egotenuz, zerako erabilera ikaragarria daukan Gabik egindako lan. Hori ezin da eskertu, ezin da estimatu. Bueno, estimatu. Ezin da estimatu. Bueno, arratsaldeon. Hasiko naiz, atzo gauean, justo aste honetan, lanean nago barnetegian eta txandaka egiten dugu, eta aste hau nahiko gogorra daukat, beti txanda daukagunean umeekin, eta hona etorri baino lehenago, karaoke saio bat egonaz egiten umeekin. Orduan, deitu zidanean Jesusek, izan zen, pizka bat, zertan datza txantxangorriaren
historioa. Eta, esan duen bezala, irakaskuntzan oinarrituta dago. Baina gero hor baita elkartzen da, nik izan dudan gustoa euskal musikagatik, gaztetatik ibili naiz kantatzen, bai koroetan eta bai bere sasoian hortik dator Txantxangorriaren izena. 20 urtekin Algortako prestatuta neukan diapositiba bat horri buruz, baina esan diate harina izateko, ez dakit jakingo dudan laburtzea. Orduan, 20 urtekin Fermin Valentziaren abestia dago. Bueno, Txantxangorriaren izena hortik dator. 20 urtekin, bai Santutxun, bai Algortan, batez be Algortan, Algortako Javier Etxehandiarekin, berari ikusten baldin baduzu argazkian hilea zeukan ginen Txantxangorria eta Guarren. Ni Txantxangorria eta bera Guarren. Guarren beti diren hilea zeukalako, Javier Etxehandia. Eta zabaldu genuen Uribe Kostaldean eta hori Txantxangorriaren kanta. Guri esker, ez dakik gogoratuko duzuen, gure adina daukazuenak, 75, 76 Txantxangorri kanta jai guztietan kantatzen zala. Hori izan zen, eta nire ez izena, sasoi horretan, Txantxangorri izan zen. Txantxangorri edo Txatxangorri. Bi asesioak onartuta daude espaltzen dira. Ni YouTubeko kanala sortu nuenean, Txantxangorria kanala hartuta zegoen YouTube. Orduan, horregatik hartu nuen Txatxangorria. Hor, beti lehenengoa ene gabe, ala ene. Baina, ikusi baldin baduzue, momentu honetan, YouTubeko bi kanala ditu. Hau da, badekot, hau da kanal zaharra, Txantxangorria, eta hau da orain sortu da beste kanal berri bat. Orduan, karaokeak ditu banatutak bi kanalen artean. Galderri komentatu dio zergatik eta hori, eta momentu honetan igual aplikazioan bideo batzuk ez badira ikusten, enlaceak edo loturak konpondu behar dira eta jarri behar dira, pasatu egin dut remasterizazioak, hasieran egiten dituen bideoak kalitate eskasa zuten, erabiltzen dituen programak trebetasuna ez zen orain daukadana, eta joan dira betzen, eta momentu honetan hasi naiz antxiniko kanta batzuk, karaoke batzuk, remasterizatzen eta ipintzen beste kanalean. Hori da arrazoi. Eta bueno, orduan, izena hortik dator. Baina, errua horrelako historia sortzeko irakaskuntza dauka. Eta hau ikusten dut hemen betaurreko hori gabe eta hemen betaurreko behar dituz. Ni azken hor jartzen du 22 urteko lana, erabili dute atzo gauean, duela 2 urte eman nuen horrelako aurkezpen bat, prestatuta neukan eta atzo pizka bat moldatu nuen, orduan datu batzuk izan daitezke zaharra. Nuen horrelako kendu nituen diapositiba batzuk eta beste batzuk moldatu. Ni 24 urte daramat irakaskuntza ez formalean, nabil Euskal Girotxe Barnetegian. Eta Euskal Girotxe Barnetegian bere historia dauka, handiena dauka hemen Plentzian, nire Euskal Girotxe Barnetegia. Hezkuntza sailak baditu 5 Euskal Girotxe Barnetegia, bat Bizkaian, 3 Gipuzkoan eta bat Araban. Hau gure barnetegia da lehena, hasi zen dudan, eta gero 19 urte egon zen Plentzian egoitzan. Egoitza bota zutenean, joan behar izan gendun emetik, Ortuñan egon ginen 2 urte, eta oin Andrakasen gaude, Lemoizen gaude. Guk eta euskera eguna dela, gaur egon gara barnetegian euskera ospatzen, eta hori importantea da saltzea. Hori ikusten duzue piramide hau, eta ipinena izan dut, ze bai ni lotzen dut musikarekin.
gu momentu honetan barnetegian lehen egiten genituen 12 eguneko egonaldiak euskeraren erabilera handiagotzeko. Lehen esaten zuen erabilera nola dagoen, eta gu irakasle guztiek eskolan institutoetan oso zentratuta gaude, erabile behar dela, umeek ez dutela hitz egiten. Eta gu momentu honetan barnetegia pasatu da 12 egunetik 4 egunera. Eta 4 egun hauetan, 4 egunetan erabilera handiagotzea oso zaila da. Oso zaila da. Orduan, guk egin dugu txiparen aldaketa, eta lotzen dugu, saiatzen gara 4 egunetan euskera lotzen sentimentuekin. Azkenean, hemen dekozue psikolingüistikaren piramide bat, askotan beti jokatzen dugu kanpo hauetan. Dena dira importanteak, baina zenbait eta gorago pertsonen sentimentuetan sakonagoak edo izaten dira eta ailegatzen da eta eraldatze prozesua handiagoa da ikutzen baldin baduzu piramideren goiko partea. Askotan ez dugu gogoratzen zer egin genuen jai batean. Ez dugu gogoratzen norekin egon ginen. Ez dugu gogoratzen zertaz hitz egin gendun. Baina batzutan musika bat entzun eta zerbait sentitzen dugu, edo usain bat. Eta hori da guk saiatzen garena momentu honetan. Identidadea eta hor sentimentuak lotu identidadearekin eta sinesmenekin. Orduan, saiatzen gara 4 egunetan hor sartzen. Eta ni hori lotzen dut orain musikarekin. Ni esaten duen, aurreko metodologian eta orain beti erabili dugu. Batzuetan kostiente eta beste momentu batzuetan inkostientekin. Eta hori dator, zertan gu barnetegian beti erabili dugu musika sentimentuetara llegatzeko. Beti erabili dugu euskal kanta euskera dantzeko. Baina orain kostienteagoa gara musika erabiltzen dugula sentimentuak pasatzeko. Eta horrela, denbora pasa hala, ume horrek, igual barnetegian ez du egin euskaraz, ura beharko nuen. Eta igual ez du gogoratuko, berak gogoratuko du euskera egitera joan zala. Berak gogoratuko du hainbat gauzak. Gogoratuko du ondo pasatu basan ala ez. Orduan, guk saiatzen gara ondo pasatzea, kalitatezko momentuak euskeraz izatea, eta hor musika oso importantea da. Lantzen dugu sistematikoki 20 kanta 4 egunetan, gero oparitzen dizkiegu DVD-etan, eta urtea pasa hala, eta izan ditugu gero erantzunak. Beti oso gutxi egin dabe euskeraz. Baina haiek galdetzen dietina, 5 urte pasa eta pleintzian izandako egunak zertan euskeraz egin zenuten? Baiet. Zer egin zuten ez dute gogoratzen. Zer sentitu zuten bai. Zer sentitu azkenean da. Eta musika hori denok izaten dugu. Kanta bat entzun eta askotan edo sentimentu tristeekin edo sentimentu alaiekin, baina musika entzutean hori ekartzen du. Zuek txosten bat egin zenuten, edo egin zenuten duela urte bete edo duela urte honetan. Txosten bat egin duzu. Gu barnetegian egiten genituen 1000 txosten. Beti egiten genituen txostenak lehenengo viniloekin, kaseteekin, egiten genuen idaz makinaz txosten horiek, urtero egiten genuen txosten balan egiteko umeekin. Gero, etorri ziren CD-ak, eta CD-ekin egin genituen gauza bera egiten genuen, eta CD bat oparitu, txostenak berriro ja ordenadoreekin egin. Baina, guzti hori joan da pasatzen, eta gu zerbait berri egin behar dugu, eta 2005an, azkenean pasatzen dena deko azalduta diapositibetan, baina hor
Zera, 2005an ni topatu nituen programa konkreto batzuk egiteko eta horra zinintzen. Horra zinintzen karaokeak egiten, programa horrekin, eta egon nintzen 2008 arte karaokeak egiten, baina lanerako, barnetegirako. Plentziako Euskal Girotze barnetegirako. Eta 2008an, ez dakit 2000, Gmail, Google eta Gmail eta hainbat zerbitzu sortu ziren horti, 2006, 2007, urte horietan sortu ziren. Oin dena dago Gmail, Googlerekin, zu Gmail kontu bat izaten baldin baduzu, Gmail kontua dekozuenak YouTubeko kanal bat baduzue, beti lotuta dago. Orduan, ume batzuk, egin nuen karaokeak egiten genituen, baita egiten genuen tailerrak, eta umeekin egiten genituen bideoklipak, eta gero karaokeatuta. Eta banituen hor adibide batzuk ikusteko. Eta egonaldia bukatu, eta umeek esan zidaten, Gabi, dituzun karaoke horiek zergatik ez dituzu igotzen YouTubera, eta horrela guk etxean ikusiko ditugu. Bueno, eta izan zen, 2008ko ustailaren 7an igo nuen lehenengo karaokea. Igo nuen lehenengo karaokea, eta handik 2 egunetara Holandatik, mezu bat. Arratsalde honetan Sorotan Belenen abestia izan zen. Igo, eta erantzun, eskerrik asko Erasmusen zegoen ikasle bat. Vale, bueno, eta orduan, igo nituen urrengo urteko kantak, barnetegikoak, eta orduan, hasi ziren eskakizuna, jendeak eskatzen. Eta orduan joan den handiagotzen. Joan zen handiagotzen, eta saiatuko naz aurrera pizka bat egiten, hau Macintosh da, ni peceroa naiz. A ver, bai, hori, bai. Ez pezekoa, Bueno, hemen azaltzen nuen orain esan dudan guztia, hau 2000, eta erabiltzen duan programa letra sinkronizatzeko Karafun deitzen da. Honekin, adibidez, eman nuen ikastaro bat Bilabonan, eta hori beste asunto bat da. Baina ja programa hori, ni erosi nuen programa, baina ja programa, enpresa frantsesa batek egiten du programa hori, kendu du, ja editorea ez da saltzen. Problema bat izan dute hirugarren eskubideekin edo, eta ja bakarrik playerra saltzen dute, eta programa ez da erabiltzen, ez da saltzen. Ni badaukat erosita eta funtzionamentua. Hau da kanal principala 2008an sortu nuena, hemen esaten dudana, MPG lauak esaten dituen, ez dakite hau txinoa izan daiteke jende askoentzako, eta hori igotzen ditut MPG bien, kalitate handiagoa. Eta adibidez hau, kuriositatez, sar gaitezke eta estadistikak eta ikusi baita nik egunero batzuetan egoten naiz ikusten estadistikak, ikus dezaket ze herrialdetan ikusten dira euskal musikak, hori da beste gai bat. Askotan pentsatzen dugu eta hemen diskursoan entzun dugu euskera ze txikia dala, eta hortik dabil Kike Munarriz euskera, askotan pentsatzen dugu den baino txikiagoa dela. Eta ikusten baldin badugu internetean 7.000 hizkuntza dago munduan, batzuk desagerta, eta euskera dago lehenengo 1000 artean. Orduan, oso ondo posizionatuta gaude. Eta interneten, adibidez Wikipedian, euskera 34garrena da. Eta katalana lehenengo 10 artean dago. Orduan, txikia handia, YouTubeen ez dakit, baina nire kanalan momentu batean, bauko estilazioa izan zen, pentsatu Gmail kontua daukaten jende guztia YouTubeko kanala badaukala. Kanal hau momentu batean izan zen munduko 24.000 garrena. Munduko 24.000 garrena. Hemen esaten du,
atzo hartutako estadistika, eta gainera hori kendu ditut emetu bideo batzuk, eta horregatik jaitsi da. Ze, base joan, gabon gauar arte, udatik azten da igotzen, gero berriro azten da jaisten. Hori da estadistika. 34 milioi bizita, 6 urte eta erdi. 6 urte eta erdi pasata, 34 milioi bizita. Hori da, kontatu. Eta hemen, azten da 2008, hau da 2008an, eta hau da atzo. Hor ikusten duzuen, eta badaude pikoak, hor daude pikoak, hau da Mikel Agua, justo, Mikel Agua Nilsen Gauan. Izen bakaraoke izango nituen, ze igual, hemen izango nituen, 2000, hau izan zen, 2008 abenduan uste dut izan zala, hasieran, izango nituen Mikel Aguaran dozena bat, gehiago ez, oin daude 40 piko kanta Mikel Aguarenak karaokeatutak, baina hemen Mikel Agua izan, eta bitu zelako pikoa. Eta gero piko hauek zer dira? Piko hauek dira gabon gaua. Abenduaren 24an, orduan, irakaskuntzan oso importantea da, eta egunero jasotzen ditut mezuak, eskerrak, eskaerak, baina ez bakarrik irakaskuntza. Familietan, zein da euskal kanturik onena. Hori, zein da euskal kanturik edo gehien entzuten dena. Pintxo, milioi bat eta erdi bizita izan ditut 6 urtetan. Pintxo, dudarik gabe kanturik onena. Oin igual, horti dabil puputalore. Umeen kantak dira gehien entzuten dira. Gero ja, hori. Bueno, eta ja, sortu nuen, ja ikusita guzti hori, esan dut, honik eman behar dio, enpake, jendeak eskatzen ziren, enpake bat eman behar dio, eta orduan doaineko bi blogak sortu nituen, esperimentatzen, ze azkenean ni trasteatzen dut eta ikasten dut trasteatzen. Eta egin dituen bi blog, eta hor egin dituen karaokeen zerrenda. Eta, ja, 2012an beste pausu bat eman nuen, eta sortu nuen, erosi nuen dominioa Txantxangorria N barne, txantxangorria.eu, eta hor, gero ikuspegi bat harina egingo du blogari, eta hor dago batez be importantea, tresna importantena deitu diot karaoketeka, eta hor, momentu honetan, hor beti topatuko dituzue karaoke guztiak eta loturak ondo. Eta karaoketekan, momentu honetan dira 1280 karaoke daude ordenatutak abeslariaren izenaren arabera alfabetikoki. Bai, klikatu hemen, eta orduan, ea zelan dabilen enungo wifia. Bueno, orduan, hemen, hain ipini ditut hemen abeslariekin batzu lagunak dira. Hemen dago Agustin, Takolo Paiasoa, hemen Eriz, Orduñako da hainbat talde jotzen dut, eta gitarra klaseak eman zizkidan. Hemen Mikel Marquez, Ineso Sinaga Gosekoa, Josu Bergara, hau emia lankidea dira, eta hau lankide izan da. Hau Miren Fernandez, beste abeslari bat, hau Naroa oin diska berria atara du, Miren bebai diska berria ataratzeko dago, hemen Sabia Buruzaga, bebai laguna, Gorrelis eta Plentzitik askotan etortzen dene trikitrilaria, eta hemen Sabi Solano, esnebeltzakoa. Hori gudatu zaitoin. Hemen nor naiz esaltzen dut, eta hau da, ni uste dut tresna importantena eta baliotsuena, karaoketeka.
du funtzionatzen hemen. Honek, igual flash player edo ez dakite Macintoshen ez? Pero eso siente el vídeo, que el toque se mueve. Baina barra ez duzu dupinuz. Eso se da de Bueno, berdin da. Kenduz... Bueno, hor dago agertzen da zerrenda, eta izango da flash playerren. Utsi aurkezpena eta dinotze. Bueno, itxarri momentu bat. Hemen nor naiz, hemen karaoketeka, hemen igotzen ditudan azkenak, hemen azaltzen dut karaoke bat nola egin, baitak inork eskatzen baldin badat egina daukat manual bat, eta eskatzen dian jendeari bidaltzen diot PDF bat manualarekin, nola egiteko. Eta batzuetan baita irakaslei eta holan bidaltzen die programa bai. Euskal Herria kantuz, hemen zerrenda eta enlaceekin, Gorre Esteliki kantari, eta saiatuko naz plentziakoa beba izartzen hemen. Eta hemen dago nire gitarra txostena, nahiko txosten bat, eta hemen beste txosten bat, nik duela barnetegian hori egiten genituen ordenadore txostenak eta hori, gogoratzen duzue Euskal Telebistak egin zuen Euskal Kanturik onena? Bueno, Euskal Kanturik onena egin zituzten 30 kanta, zeintzu ziren, eta gero atara zituzten diska batzuk, bersio batzuk nahiko kuriosoak, baina ez ziren oso onak. Eta urte horietan, hemengo jai guztietan ipintzen zituten diska hori, eta nik kriston amorro ematen zidan, zergaitik ez dituzte ipintzen bersio originala. Eta orduan esan nuen, hartuko dit nik 30 kanta horiek, eta gero esan nuen, CD batean zenbat MP sartzen dira. Eta orduan, urrengo erronka izan zen, nire guztoko eginik eta deitu nien inkunableak. Eta dago zerrenda bat, eta kanta guzti horiek karaokeatuta dago. Eta hemen dago txostero, inkunableak. Eta badauka CD bat MP-a. Eta baina importante hau, karaoketeka. Eta hau asko erabiltzen da. Bueno, utxe hemen, importantena, bukatzeko, dino. Hor, importantena hori izan, bloga, txantxangorria.eu, eta gero 2 kanalak. Eta kanta bat ez bat duzu topatzen batean bestean. Dena den karaoketekan denak daude, zerrendatuta. Hori da. Bueno, kontua da, orain omenaldi xume bat egin nahi diogu lehenago parkatu galdik usteagatik eta baita galderri uste dute diogoela txalori jo eta uste dute Comiendo zaitezte galder, gabi Ongi etorria nahi duzuegu eskaini, kale poko zapiak zuei ipini. Ongi etorria nahi duzuegu eskaini, kale poko zapiak zuei ipini. Eskerrik asko galder inuntagabini, gogoan izan beti plentzia kantari. Eskerrik asko galder inuntagabini, gogoan izan beti plentzia kantari. Nahi duzuegu eskaini, kale poko zapia zuei ipini. Ongi etorria nahi duzuegu eskaini,
talepoko zapia zuei ipini, eskerrik asko galde inunta gabili. Gogoan izan dugu bertzia kantari, eskerrik asko galde inunta gabili. Gogoan izan beti bertzia kantari. Eskerrik asko galderi juntariri, gogoan izan beti bertzia kantari. Eskerrik asko galderi juntariri, gogoan izan beti bertzia kantari. Muy bien. Bueno, que Bueno, oso, no? Ondo entzuten da, ezta? Beste tramankulo bat ekarri dut, baina uste dut ez dela beharrezkoa. Bueno, Gabon, benetan plazerra, ohore bat izan da, izaten ari da, hemen egotea, zuenean, plentzian, horrelako ekitaldi eder batean. Eta, bueno, esan bezala, ordu erdi bateko kontzertutxo bat egingo dugu. Bueno, ikusi dudanez, zer zer aipatzekotan, bueno, oso ideia polita da, ezta? Kasu honetan, Galderrek egin duen lana, edo zuk zeuk egin duzun Gabik egin duen lana, egiten ari sarien lan hori. Zera, ezta? Teknologia baliatu, tresna moduan, tradizioan murgiltzeko, ezta? Oso gauza polita da. Azkenean, bueno, euskera lantzeko, eta kasu honetan kanta tradizionalak eta bar, tradizio horretan, modernidade honetan, azken finean, kasu honetan aplikazio baten, berak blogaren bidez eta, youtuberen bidez eta, oso ideia polita da, tradizioa eta modernidadea. Nik ere, nolabait, beste musikari dagokionez, nik musika egiten dut, nik ere egiten ditudana da, asko gustatzen nahi jolastea modernidadearekin eta tradizioarekin. Tradizioa baino molde klasikoa, kantautore klasikoarena, gitarra akustikoa edo espainola, bai? Edo gitarra klasiko bat, eta ikusten dozuenez, nik jostailu ezberdinak erabiltzen ditut, bai? Bai, baina egiten dut nahi eta geratzen da, berba egiteko agian geratzen da, baina dago kontrolatuta. Orduan, orain berba egiten dudanean agian geratzen da zera hori, baina nik uste dut gero kantatzen dudanean geratzen dela, merezi duela. Bueno, esan bezala gustatzen zain nire ere ustartzea, bai? Tradizioa eta modernidadea. Teknologia atrasteak, jostailuak eta kanta molde klasikoa, ezta? Gitarra eta hotza, kantautore klasikoaren gisa. Hasiko naiz, aritzen artean kantarekin.
nago. Behin askutik eroan zeunztan zure fantasi mundura bertan ikasi neoban bizi pozarik haritzen artean aurkituko zaitu. Lairarai, lairarara. Lairarai, lairarara. Retoke txiki bat egingo du. Retoke txiki bat, nez eta bikaina izan soinua, Bueno, neska mutilok, egingo dugu, eta Jaun Andreok, egingo dugu kanta horrean nietzako, era batekoa. Hainbeste jenterekin konpartitzea kanta bat. Bueno, beti libre izateko kanta egingo du. APPA ere. Segundito bat. Ikaragarri. Guazen apurka-apurka murgiltzera, beti libre izateko kantan. Lagun batek esan zidan behin, beti libre izateko deitzen da kanta, ezta? Oso izenak kontuz, bromarik ez dakar, beti libre izateko, ez da erreza. Lagun batek esan zidan, beti libre izateko ez dela katerik apurtu behar, baizik eta zeintzuk kate dituzun jakitea, zeintzuk dagokizun eta horiengatik borrokatzea. Kalertzak iluntasuna beldurra zertzeko
akituaren sosegua, aske hitz egiteko, aske hitz egiteko, oroitzapenen ondarrak galtzen direnean, Espainiak esnatzen dira Mosuen baratzean, Mosuen baratzean. Oroitzapenen ondarrak ezaidazu nola, udazkeneko lainoak ezaidazu nola, beti libre izateko. Bikain. Udazkeneko lainoak bide bat jarraitzeko, bakardadearen negoak ametsak gozatzeko, ametsak gozatzeko, begien bide galduak urrutira joateko, utopiaren gau iluna beti libre izateko, beti libre izateko. Oroitzapenen ondarrak ezaidazu nola, udazkeneko lainoak ezaidazu nola, beti libre izateko.